Haupa ni Danel nahi Global Training beketan parte hartu dut, eta nire kasuan Portugalen noi, Villarreal izeneko hiri txiki baten, baina hemen nahiko unibertsitate ezaguna dakate, eta bertan ikerketa proiektu baten lanian, FemCoach deitzen da, eta kirolean emakumean berdintasuna aurkitzeko jokatzen den proiektu bat da, oso interesgarria. Batez ere emakume entrenatzailei biderauta, baina baita ere kirolari gazteentzat. Eta oraingoz oso esperientzia ona, ja gitxi gelditzen da, baina uste dut pertsonalki oso esperientzia ona dela atzerrira jutea 6 hilabeteako, bakarrik hemen jende berrisa ezautu, eta uste dut asko lantzen dela komunikazioa, ze atzerrian hizkuntza desberdinak lantzeia, eta lanean adibidez jende berrisa ezautu, talde lanaekin eta komunikazio hori uste dut asko lantzen dela bai. Nik gomendatzen dut esperientzia bat da atzerrira jutea, bakarrik, eta uste dut pertsonalki asko lagundu dezakela etorkizunea begira bai, batez ere beste lan batzutan sartzeko eta gure bakoitzak bere arloko lan bat aurkitzeko.